2023ko ekainaren 5ean Gipuzkoako Ostalaritza Elkartearen aurrean bildu gara, LAB eta SK sindikatuok elkarlanean eratu dugun labanak eskuan plataforma aurkezteko. Urte hasieran lan esplotazio larri baten berri izan genuen eta LAB eta SK sindikatuok izan ginen egoera hori kalera eraman genuen bakarrak eta publikoki salatu genuen bakarrak. Eta horrek bultzatu gaitu gaur aurkeztu dugun plataforma sortzera. Pasaden maiatzean, Gipuzkoako Ostalaritzako hitzarmen berria sinatu genuen eta modu kritikoan esan genuen, nahiz eta pozten ginen hitzarmenaren gatik ezinbestekoa zela hemendik aurrera hitzarmen horren aplikazioa bermatzea. Beraz, plataformaren helburua inaplikazioak sortu ditzazken abusuzko egoerak salatzea izango da. Horretarako protokolo bat eratu dugu eta kasuan kasu egoera bakoitzari egokien dagokion zenbidea bilatuko diogu. Beraz, langileei, sektoreko langile direnei, plataforman parte hartzeko gonbita luzatzen diogu.